zaldietan. Amen. Isaias profetaren liburutik. Jaunak belarria ireki dit, eta nik ez diot gogorik egin. Ez dut atzera egin, bizkarra egin diet jotzen dutenei. Masaia bizarretik tiraka ari zitzaizkidanei. Ez diet aurpegia sailestu irainek eta bistuei. Nere jaunak nuen laguntzaile. Horregatik ez nintzen lotsatu. Horregatik ipini nuen aurpegia, harri gogor bezala. Eta badakit ez naizela lotsagarri gertatuko. Ondoan dut nire laguntzailea, nork eraman auzitara. Jar gaitezen aurrez aurre, nork du nirekin auzirik, datorrela. Ara, nire jaunak dut lagun, nork galduko nau. Jaunak esana. Zertarako du batek, nik sinisten dut esatea ekintza hori ez badu. Horrelako sinismenak salba ote dezake. Egin dezagun anaia edo harremaren bat jantzirik gabe eta eguneroko obirik gabe daudela. Eta zuetako batek onela esaten diela. Zoazte bakean, gero zaitezte eta ase, gorputzerako beharrezko dutenik ematen ez bat dizue, zertarako litzake hori esatea. Horrela gertatzen da sinismenarekin. Ekintza hori ez badu, hilik dago bere baitan. Norbaitek esan dezake, zuk sinismena duzu, nik berriz egintzak. Erakus ezaidazu zure sinismena egintzak gabea. Nik berriz egintzetatik erakutsiko duzu bere sinismena. Jaunak esana. Aleluia. Eta bidean onera galdetu zien ikasleei. Ni nor naizela dio jendeak. Haiek erantzun, batzuek Joan Batailtzailea, beste batzuek Elias, besteek berriz profetaren bat. Hareko orduan, eta zuek nor naizela diozue. Eta Pedro erantzun, zu Mesias zera. Jesusek inori ez esateko agindu zien zorrotz, eta erakusten hasi zitzaien. Behar ez da gizonaren semeak neki handiak jasatea. Zaharrek, apaiz nagusiek eta idazkariek gaitzetsi egingo dute eta hil, baina hirugarren egunean biztuko da. Eta horrela argi eta garbi mintzatzen zitzaien. Orduan Pedro, bere izarturik, haserrean zeak erantzun zion. Jesusek itzulirik eta ikaslei begira, haserre egin zion Pedrori. Ken zaitez nire horretik Satanas, zure gogoetak ez baitira jangoikoarenak, gizonarenak baizik. Eta jendea eta ikasleak batera deiturik onera esan zien. Nirekin etorri nahi duenak, uko egin bezaio bere buruari, har beza bere burutzea eta jarrain bezait.
Izan ere, bizia salbatu nahi duenak galdu egingo du, baina bere bizia nigatik eta berrionagatik galtzen duenak salbatu egingo du. Jaunak esana. Gaurko irakur nahietan, Santiago Apostoluaren epistolan aipagarria da entzutea zer nolako garrantzia ematen dien ekintzei ohartzen dira Jesus ere hala egiten zuela. Ekintzek garrantzia handia dute. Ekintzek erakusten dutelako pertsona bat nolakoa den, edo nola pentsatzen duen, ez du esan nahi beti dena ongi egingo duenik, ahulak edalako, mugatuak edalako, baino ekintzek badute garrantzia. Horregatik Jesusek maitasuna aipatzen dugunean, eta elkar maitatzea aipatzen dugunean, garrantzia handia ematen die ekintzei. Hau da, pertsona bat triste bat dago, konsolatzen saiatzea, gaixorik bat dago bisitatzea, nola baina gosegi bat dago jaten ematea, horri garrantzia handia ematen dio Jesusek. Eta ohartzen dira Santiago Apostoluak ere hala egiten duela fedeari dagokionez. Berak dio fedeak ekintza batzuk ekarri behar ditu. Jakina, humanoak erarako, sekuran da ongi egitea, ezinezko izango da guretzako. Baina nahi du Santiago edo gogorazten dugu ekintza horiek ere garrantzia handia dutela. Eta Jesusen antzeko ejemplu jartzen du pertsona bat, gosegi baldin badago, edo baldin badago janaririk gabe, edo zerik gabe, esaten bada zuzko azpakean lortzen dezuna, baina horrek baino askoz ere gehiago balio du zerbait jatekoa ematea. Eta modu honetan Santiago Apostoluak ere hori aipatzen du. Fedea adierazten dela ekintzen bidez. Eta fedeak behintzat argitasunak eman behar dira ekintza horiek burutzen saiatzeko behintzat. Eta gaurko evangelioan agertu zaigu Jesusek bere ikasleei egindako galdera bat. Garrantzia handia duena. Nor naizela dio jendeak. Eta horrek guretzen ematen digu Jesusek bazuela alako itzale bezibat, jende asko partezan berari entzutera, jende asko ezagutu nahi zuen, batzuk ezagutu zira, beste batzuk kuriositatez, iminez, eta beste batzuk jarraitzaile sutsu ere netakoak zeuden. Baina galdetzen die, nor naizela dio jendeak. Eta interesgarria da erantzuna. Esaten dute batzuk Joan bataiatzailea zela. Pentsatu behar dugu, Joan bataiatzailea eta Jesus biak oso garaikideak izan zirela, 6 hilabetetako aldea zuten, eta gainera lehengusu. Eta orduan batzuentzako Joan bataiatzailea zen. Piztuta. Zeniten lepoa moztu zuten, eta dituzuten, baina batzuk uste zuten Joan bataiatzailea zela. Beste batzuk Elias. Elias, ituntzaharako profeta, garrantzia handiko profeta bat dugu. Hain zuzen ere, ituntzaharrean agertzen da, suzko burdi batek zerura eraman zuela. Hora agertzen da, Eliseorekin batera zegoela. Horregatik, Israelarrek sinisten zuten, eta orain ere, Israelar sinisten dute, gaur egun, aurrena Mesias diotelako Elias itzuliko dira. Horregatik, Elias itzulera horrek nolabait ere Mesias gartu zegoela adierazten du, baina Elias da profetetan garrantzia handienetako bat daukena. Horregatik, esaten zuten beste batzuk diote Elias zera da. Komentari hori egiten zuten Jesusen inguruan. Eta beste batzuk profetaren bat. Hau da, ohartzen dira denentzako Jesus norbait berezi bezala. Etzela edozein ohartzen ziren, bere koherentziak, bere erakutsietan, eta bere ekintzetan norbait oso berezia zela Jesus. Eta horren galdetzen die, eta zuek non naizela diozuen. Eta Pedrok erantzuten dio, zu Mesias zera. Eta orduan Jesusek esaten die, bai, hori baino sufritu beharko dut, eta hirugarren egunean piztuko naiz. Denak esaten ditu Jesusen momentu hortan, hori entzutea Pedrorentzako
oso gauza ulertezina izan zen. Berak beste ikuspegi gabe, Jesuseko hori esatea, nola da posible hori, eta orduan Jesusek esan ziren gero ulertzezaten. Eta hau ulertuko zuten ja Jesus piztu ondoan ez denago. Baizik eta piztu eta gero ulertuko zuten berak esandako hau. Jesusek propio esan zuen, nahiz eta momentu haientzako ulertezina izan, eta kasik esan genezake, kasik eskandalosoa bezala zena, holako goztatzen zutea, Jesusen ahotan, baina gero horrek lagundu duzien, berarenak gehiago sinistea. Askotan egiten ditu Jesusek holakoak. Eta azkenik eta honekin bukatuko dut, Jesusek deitzen die ikasleei berari jarraitzea. Eta ejemplo jartzen buruzea hartu eta jarraitu berari. Hain zuzen ere, Jesusek bere ikasleei esaten die jarraitu behar diotela, baina ez bestelako interes humanoak edo materialak bilatuz. Ez dirua, ez boterea, ez fama, baizik eta berari jarraitzea izan behar da bihotzetik. Konbentzituta, hori da Jesusek nahi duena. Ez kristau izateagatik, pertsona batek ez dakiz zenbat privilegio, ez dakiz zenbat gauze mundu ontako bloginek eta mundu ontako otasunak eta izan dutulako, edo bilatzen dutulako, bizik eta bihotzez segitu nahi duelako. Esaten du Jesusek gero, askotan, pertsekuzioak izango dira, baina baita ere, adiskideak, etxeak, oso politia zen, aurreneko kristau komunitateak zen horako arrena egiten zieten batzu bestegai, eta hori da oso oso politia da, baina hori du Jesusek bere jarraitzaile izatea, batez ere konbentzituta, berak deituta, eta saiatuz modu hortan egiazko jarraitzaile izaten, bestelako interesik gabe batez ere. Eskatzen dugu da Jesusi, guri ere eman dezakula ikasleei emazien fede hori, guk ere etor dezakula bera mesiastea, eta izan dezakula bihotzetik berari jarraitzeko borondatea beti. Inbernuetara jaitsi eta hirugarren egunean hinen artetik piztu zena. Zeruetara igo eta jagoiko eta guztiunaren eskuinaldean jarri dagoena. Handik biziak eta hilak egoitzera etorriko dena.
salbamenerako izan dadila Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zurekin. Eta zure espirituarekin. Gabioza. Eskerrak jangoiko gure jaunari. Egokita bai eta zuzen nahi eta beti zuri eskerrak ematea jauna aita guztiz santu jangoiko guzti du beti edeko horri Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Berak gure artean jaioz gizon emakume berri egin nahi du. Guruz eginez gure pekatuak ezerestu ditu. Hilen artetik piztuz betiko bizi eman digu. Eta zugana igoz aita guztiz santu zeruko ateak zabaldu dizkigu. Horregatik, aingeluta santuekin batean, beti eta beti abesten dizugu horatzarri hau. Kanta dezagun aingeluekin, zeruko kanta ederrena. Santua, santu, santua zera, agoiko gure jaunonena. Zerutan lurra goresten dute, goresten zure amena. Osana zuri zeru horietan, osana gorapena. Bedeinkatuko oraindarekin, gureana datorrena. Osana zuri zeru horietan, osana gorapena. Bedeinkatuko oraindarekin, gureana datorrena. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Santu egizkizkoa da horietako hauek zure espiritu itxuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz buruz eta zikoala, ogia hartu eta eskerrak emanez atindu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio botatik, hau bere gorputza data zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kanizaturik, berriz ere eskerrak emanez bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta eran guztio botatik, hau nire odolaren kanizata da, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egiztue hau nire horietari. Hau da sinismenaren misterioa. Ogia gauaren atzean, zure bihotza dugu aitortzen. Zuk jauna etorriak gera. Horregatik jauna zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaniza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean zure sarbitzari onartu dituzulako. Eta abali eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzara. Gogoan izan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure santuarekin, Florentzio gure hartzailerekin eta eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, bizteko itxaropenean jadiran gure semeak eta hildako guztiak, bereziki Rafael Uriarte.
Jarritzazu zure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren, guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun Jaungoikoaren Ama Maria doatsuarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gure zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honeka, zuri aita Jaungoiko guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, oste eta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Zaingiak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure aita, zeruetan zerana, santu izan beti zure izena, etor beti zure reinua, egin beti zure naia, zeruan bezala lurrean ere, epai gozo gau, egun ondako ogia, barkatu gure zorak, gure ezagunak, barkatzen diegun ezkero, eta ez duten kamina eraman, dananak eragaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik, emaiguzu bakea gure egunotan. Zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen, eta eskualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zain gaudela. Zureak ezu ederretza, zureak oste ta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esan da apostoluei bakea uzten dizuet bere bakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoaren bezala emaiozu elizaren bakea, eman batasuna. Errege bizi bezala gizaldi eta gizaldietan, jaunaren bakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Zure bakea. Jaungoikoaren iluntza, hona hemen Jaungoikoaren iluntza, hona munduko pekatuak kentzen duen zoriontsuak jaunaren bidea nahikoak. Jauna, ni ez naiz inor zure Kristorekin goferera, bataio bera, beharkoa, jaunek jauna, guztiena
mulțoaste, alte